Ariketa honetan berriz, DCAC komutazio zelula bat. DCAC bihurgailu bat eta galdera pila bat egiten ari dizkigute hemen. Hemen bitentsio iturri horien balioak ez dakigu, galdeteko dizkigute bobinaren balioa bai. Hemen sarearen tensio edo ezaugarriak izan behar ditugu. 230 voltifikazak eta 50-eziko seinale, sareko seinale. Ia zer esaten diguten. Hasi gaitezen. Justifikatu zergatik erabiltzen diren bobinak eta ez resistentziak potentzia bihurgailutan. Pues hauek potentzia dutelako xautzen eta resistentziak bai. Hori ikusi genuen teorian. Ia, sarean nahi badugu 5400 vatio pasatu sarera, grafika batean erakutsi nola izan beharko den bobinak ematen duen intensitatea. Bal, hemen. Sareko potentzia nahi badugu hau izatea, potentzia izan behar da, seinale alternen kasuan, tentsio efikaza, bider intensitate efikaza. Tensio efikaza, 230. Beraz, intensitate efikaza, izan berko da, efikaza, izan berko da, potentzia, 5400 vatio, zati 230, eta bat eratzen da, 23,5 amper, 23,5 amper efikazak. Beraz, intensitatearen amplitudea, izan berda, hori bider errobi, eta ateratzen da, 23 amper gutxi gora bera. Beraz, behar dugun intensitatearen forma, gure sarera, denbora, hemen tensia eta intensitatea irudikatu behar dugu. Hemen txibaldin badaukagu sareko 50-eziko gure sinalea. Tensifikazea berrehun da hogeita hamar baldin bada, amplitudea hori bider errobi, 325 volt izan berdira hemen, hemen hau 50-ezioko periodoa, zenbat izan da, 20 milisegundo ez, 20 milisegundo, intensitatea nola izan berko da, potentzia hau sartzeko, sarera, pues fasean egon barko da intensitatea, igual, beste kolore bat jarriko dut, eta bere amplitudea, egon betxik kalkulatu duguna, intensitatea fasean egon barko da, ja gorria, fasean egon barko da, potentzia beste aldera pasatzeko, eskuinera pasatzeko, eta potentzia hori nebadegu pasatu, intensitate honeren bere amplitudea ikusi dugu, dela 33 amper. Hau izan gozan, lehen da biziko galdera honen erantzuna. Bale, ze, berrun da bidabar tensio voltio efikazeak barba ditugu, zein da eiturriaren balio minimoa. Hauen, balio minimoa, tensio efikaza hau hemen izan barba dimagu. Esan bezala, honen amplitudea, 385. Orduen, intensitatea modulatzeko nahi dugun bezala, positibo, negatibo, forma honekin eta bar, hauek bete beharko duten baldintza, hau izan beharko da, 385 voltio baino altuagoa, eta hau ere bai, hau izan beharko da, 385 voltio baino altuagoa, hemen izateko -385 baino gutxiago, eta hemen gehiago. Tarte horretan egon beharko da, bi hemen egon beharko ziren, hemen barruan enbarko ziren amplitudo de guzti hauek. Minimoa 385 zen gozan, hemen minimoa -385, baina hemen barruan egon barko dira, eta hemen barruan baldin badaude tensio hauek modulatu dezakegu intensitatea nahi egun bezala. Beraz, hau xe izango zan galdera, erantzuna ba. Aurreko puntuan, balore minimo hori mantentzen badegu, 385, suposatzen badegu, hemen, iturri honetan, berreun voltioko iturri bat, tensio bat daukagula, orain DC, voltiokoa, esaten digute, zenbat demora beharko genuke, intensitatea, 15 amperetik 10-era jeisteko, hala, intensitatea. Denboran, hemen, intensitatea, demagun daukagula ben, 15 amper. 15 amper ditugula, eta, esaten digute, zenbat denbora behar dugu, jeisteko 15-era. Hau da, zen bada denbora hau, izteko 15-era egoera honetan, egoera berri honetan. Hau 200 volt izan da, hauek 385. Bale, ba, beti bezala aztertu ezagun irugitxo hau, kalkulatu ezagun malda hau, ikusi ezagun bobina zer ari den gertatzen, beraz, intensitate aldaketa hau da. Da bost, intensitate aldaketa hori da. Bost, zati denbora hau, kalkulatu beharko duguna, te bat, malda hori negatiba dela, da berdinak bobinan gertatzen ari dena, bobinan. Hau jeisteko hau itxi beharko genuke, zeren hau irekitzen badugu, hau intensitatea egoko zen, beraz,
obireki hau itxi, eta hemen izan behar dugu minus irureunda hogeita bost voltio, hemen berreun, orduen tensio diferentzia bobinan da minus irureunda hogeita bost ken berreun, bosteunda hogeita bost voltio, bosteunda hogeita bost voltio negatiboa, baina nik hau jarrik utziko dut horrelaxe, jakinez, jakinda, maldauri negatiboa dela. Zati bobinaren balioa. Milien rio bat, hause, erabili beharko genuke, bost amperoiek erortzeko, bosteunda hogeita bost voltio. Hemendik, de bat, kalkulatu dut, eta niri, hau, atera zait, bederatzi koma bost mikrosegundo. Bederatzi koma bost mikrosegundo. Hau izango zen, erantzuna galdera honetan. Denborari behar dugu, jeisteko, bost amper, hau berreun voltio baldin badira. Sistema honetan etengailu bat itxita dagoenean, bestea irekita dago. Oizko funtzionamenduan, zergatik ezin dira, bi etengailuak irekita egon. Hemen, intensitate bat baldin badaukagu hemen bobina honetan, bapaten iriketzen baldin badiegu zirkuito bobina hori, intensitate aldaketa handi horrek, zerotik pasatzerakoan, tensio altu bat sortuko zuen, eta, ez da gitu, zerretalko zan, erre, txisparen bat edo, gauza honik ez. Erabilea ditezke zirkuito hau bateria kargatzeko, bai, bateria erozterik gabe. Meneko gai genu intensitate bat egon kortu, hemen behiratu beharko genuke, ja posible edan, hemen tensio positiboak eta negatiboak izatea, bobinan, bieten gaino hauekin. Hau itxita dagoenean, irureun da bita bosken berreun, tensio positiboa izango genuke, bobinan. Eta hau itxita daukagunean, ikusi duzue, minus bosteun da bita bos beraz, posible izango zan, intensitate bat egon kortzea, hemen bateriak kargatzeko.